Jesusen bihotza, hiriaren irudia ala frankismoaren ondarea. Eztabaida piztu da enegarrenez, udaleko memoria historikoaren aholku batzordeko simologia lantaldeak eskultura frankista dela frogatzeko dokumentazioa aurkeztu duenean. Donostiako gotzainak eta Eneko Goi alkateak diote frankismo aurretik sortu zela eraikitzeko ideia eta iniziatiba herrikoia dela. Primo de Riveraren diktadura garaian sortu zen ideia, alegia. Errepublika garaian geldirik egon zen eta 36ko gerra bukatu berritan abiatu zen berriro ere. 1989 urtean hain zuzen. Antonio Paguaga alkate frankistak jarri zituen lehenengo 100.000 pesetak, gurutzada nazionaleko martiriei omenaldia egiteko. Gerora, egia da ez duela inoiz frankismoaren aldeko ekitaldirik bere gain hartu, baina frankismoaren garai ilunetan, frankismoaren babes osoarekin egin izana, nahikoa izan da 70 urteotan, herritarren zati handi batek eskulturari maitasun handirik ez izateko. Zergatik beraz ukatu eztabaida? irutsulo.hitza.eusen dituzue Jesusen bihotzaren historiari buruzko xehetasun gehiago.